Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Idiazabal izendapeneko lehendakari ohia den Jose Mari Uztarroz izango dugu gurekin platoan, baina lehenago betiko edukiekin hasiko gara. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1677ko ekainaren 15ean lehen giza odol transfusioa egin zuen Jean-Baptiste Denis medikuak. Gainera, ekainaren 15ean ere, baina 1934an, Mikel Laboa jaio zen. Bestalde, gaurko egunez, 1977 urtean, Espainiako lehen hauteskunde demokratikoak izan ziren Franco hil ondoren. Eta 3 urte beranduago, 1980ko ekainaren 15ean, Almudena Cid gimnasta gasteiztarra jaio zen. Ikus ditzagun orain gaurko lerroburuak. Nafarroako 36 koronabirus kasu berri atzeman zituen atzo, Txantrea Donibanean, Soin, Berriozar, Azpilagaina, Burlata eta Korellan atzeman dira kasu gehienak. Aste honetan koronabirusaren aurkako 40.000 dosi ematea aurreikusten du Osasun Departamentuak. Indarkeri matxistak eragindako hilketen kontrako protesta isila eginda Iruñeko udaletxe atarian. Nafarroako 22.976 odol emate jaso zituen 2020an eta estatuko emaile bakoitzeko batez besteko altuena izan zuen. Hezkuntza Departamentuak enklabe ikasgelen proiektu pilotua aurkeztu du hezkuntza premia berezia duten ikasleek ikastetxe arruntetan ikasteko aukera izan dezaten. Nafarroko gobernuak itoizko eremuan egin daitezken inbertsio konpensatzaileak aztertzeko lan batzordea eratu du. Ona berriz ere uda Iruñan, inoiz baino txankleta gehiagoz, 2500 toki eskuragarritik gora aurreko programaren jardueren eskaintza hirukoiztuta. 14 eta 30 urte bitarteko gaztek aukera izanen dute. Uda honetan 2000 lagun sartzen alko dira aldi berean Arantzadiko instalazioetara eta 1206 Sanduzelaiko akuabosetara. Udalak erabiltzaileen eskuragarri ditu 2 instalazioetarako onartutako koronabirus protokoloak eta erreglamentuak. Foru exekutiboak 75.000 eurorekin finantzatuko ditu Nafarroko Unibertsitateen udako ikastaroak. Pirritx, Porrotx eta Marimototx amaren intxaurrak ikuskizuna asteazkenean ekainak 16an Zizurko Erreniega parkean arratsaldeko 6 aintzinera. Aste hontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, abia kutsak tailerra eginen dute arratsaldeko 6etan geltokin, 4 eta 9 urte bitarteko haurrentzat. Gainera, gaur ere, baina Zizurko Erreniega parkean eta arratsaldeko 7etan kale antzerkia egonen da, kontu kontari 2 mendian ibiltari saioarekin. Bihar goizean, 9 eta 4 hasita, Eusko ikaskuntzak antolatuta, gure desadostasunak, ezberdinen arteko konfiantza lantzen Nafarroan jardunaldiak eginen dituzte Zibikanen eta online. Arratsaldean, Jaione Urtasunen eskutik, Pontxarekin ipuin anitzak saioa egonen da Iturramako Zibiboxean arratsaldeko 6etan 4 urtetik gorako haurrentzat. Bihar eta ordu berean 6etan Zizurko Erreniega parkean Pirritx, Porrotx eta Marimototxen amaren intxaurrak ikuskizunaz gozatzeko aukera izanen da. Eta bihar ere, baina ordu bat beranduago 7etan indarkeriaz liburuaren aurkezpena egonen da Katakraken. Bestalde, beranduago 7:30 Herriko Tabernan Sorkari taldearen kontzertua jarriko dute ikusgai pantaila handian. Ostegunean aldiz, transformatzen dokumentala eta hitzaldia izanen dira Mendillorriko Zibiboxean arratsaldeko 6:30 LGTBI+ aktivistek antolatuta. Ostegunarekin jarraituz, arratsaldeko 7etan Zizurko Erreniega parkean Zirika zirkusen hemendik hara kale antzerki emanaldia izanen da. Eta ostegunean ere, baina 7:30 Oko Andra Maria plazan abia taldearen kontzertua egonen da. Ostiralean, geltokin komunetik ikuskizuna eskainiko dute 2 saiotan. Lehenengoa arratsaldeko 7:30 izanen da, eta bigarrena 9etan. Sarrerek 10 euroko prezioa dute eta edari bat barne dutelarik. Ostiralean ere, 8etan eta Zizurko kulturetxean, Alazna Etxeberria, Jose Cruz Gurrutxaga eta Mikel Bermejok bakarrizketa eskainiko dituzte.
Ostiral eta larunbatean bestalde, arratsaldeko 7etan Atarrabiako Kulturetxean Matilda antzerki musikala izanen da 12 euroko sarrerarekin. Larunbat goizean, 12:30etan Zentral Aretoan Delio eta azken sustraiaken kontzertuak egonen dira. Larunbateko arratsaldeko 6etan aldiz, Ziztada eta Erlantz Fit taldeen kontzertuez gozatzeko aukera izanen da Katakraken. Horretaz gain, larunbatean Jakerrak antzerki obra eskainiko dute Nafarroako Antzerki Eskolan arratsaldeko 7etan. Eta amaitzeko larunbateko 7etan hasita ere, Agoan eta Burutik taldeen kontzertuak egonen dira Totem Aretoan. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera pasako gara. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra, ostalaritzak barnealdeak gaueko 12 arte irekiko dituela da. Argazkiaren bidez aldiz, Adona odol gaztearen bila dabilela jakinarazten du. Horretaz gain, Txibitek indultuek arazo politiko bat konpontzen dutela esan duela jasotzen du azal honek, eta Jimeno lanaldi jarraituaren defentsan agertu dela ere nabarmentzen du. Gai aldatuz, Nafarroan 3 hilabetean genero indarkeriagatiko 389 salaketa izan direla azpimarratzen du. Bestalde, 2030 arte Nafarroan gastu soziala 777 milioi inguru haziko dela jakinarazten du. Kiroletan azkenik, alde batetik, Espainiak Suediaren aurka gol falta ordaindu duela aipatzen du. Eta bestetik, Irati Etxarri Eurobasketerako hautaketaren burbuilan dagoela nabarmentzen du. Diario de Navarra ikusten jarraituko dugu. Nafarroako ostalaritzaren barrualdea ostiraletik 150 eta gaueko 12 arte irekiko dela dio titularrak. Argazkiaren bidez, Espainia gol gabe hasten dela jakinarazten du. Bestalde, Jimeno sailburuak beste eskola jardunaldi bat finkatzea arduragabe ikusten duela ere jasotzen du egunkari honek gaurko azalean. Eta gai aldatuz, urtebetean 1700 emakumek tratu txarrak salatu dituztela nabarmentzen du. Bukatzeko, 15 taxi gidari emakumeenganako indarkeria egoerak kudeatzeko trebatu direla aipatzen du egunkari honek. Gararen azalaztertzera pasako gara. Titularrak dioenez, Txibitek lepetan euskara meritu gisa deuseztatuko duela baieztatu du. Argazkia Jokin Altunari eskaintzen dio. Horretaz gain, Parisen, uztailetik aurrera, kanpoaldeak maskaretatik askatzeko asmoa dagoela jakinarazten du. Eta azkenik, EAJ-PSek Elkarrekin Podemos IUko 77 aldaketetatik 60 onartuko dituela iragartzen du azalean. Berriarekin jarraituko dugu. Albiste nagusiak Gipuzkoako zahar etxeetako langileen greba 250 egunetara iritsi dela nabarmentzen du. Gainera, Euskal Herria bai kantonamendu guztietan leian dela ere azpimarratzen du azal honek. Horretaz gain, Bilbon eta Donostian 13/13 auzia salatzeko uztailaren 10erako protestara deitu dutela jakinarazten du. Baita epaileak espetxera bidali duela emaztea hiltzea leporatutako senpereko gizona. Azkenik, Bizkaiak kamioi guztientzat ordainsariak ezarri nahi dituela iragartzen du azalean. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, tabernen barrualdeak gauerdira arte eta 150 zabaltzea aurre ikusten dela da. Bestalde, bihurguneak behera egiten jarraitzen duela jakinarazten du, 36 kasu eta 2,2 positibo tasarekin. Eta azkenik, Leitzako udalak Nafarroako gobernuari garraio publikoko zerbitzu eskasa berritzeko eskatu diola aipatzen du komunikabide honek. Pasa gaitezen orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, uda sasoiko giroarekin jarraituko dugu. Goiza, lasaia eta eguzkitsua izango da orokorrean, eta temperatura 30 gradu ingurura edo apur bat gorago igo daiteke erdialde eta hegoaldean, eta 26-27 gradu ingurura kostaldean. Arratsaldean, bero-hodeiak garatuko dira, eta ez dugu baztertzen zaparrada trumoitsuak botatzea, probabilitate handiagoarekin hegoaldean. Mendebaldeko haizea ibiliko da, goizean iparraldetik finkatuta. Trumoi ekaitzak jotzen duen lekuetan haize bolada gogorrak neurtu litezke. Eta bihar, asteazkenean, giro sargoria eta ezegonkorra izango dugu.
Hegoaldeko haizearekin tenperatura maksimoak 30 gradu inguruan edo hortik gora geldituko dira, baita kostaldean ere. Goizean, giro nahiko argia izango da, nahiz eta zaparrada isolaturen bat edo beste bota dezakeen, batez ere hegoaldean. Arratsaldean ordea, ezegonkortasuna areagotu egingo da eta zaparrada trumoitsuak botatzeko probabilitatea handiagoa izango da, edonon bota dezake. Hego osagaiko haizea ibiliko da. Alabaina, arratsaldean mendebal, ipar-mendebaldera aldatuko da bat-batean eta modu zakarrean, batez ere kostaldean. Ekaitz guneetan haize boladak oso gogorrak izan daitezke. Orain, Idiazabal izendapeneko lehendakari ohia den Josemari dugu gurekin platoan. Kaixo, Josemari? Bai, egunon, kaixo. Ongi esan beharko. Bueno, hemen egon zinen azken aldian, pixkatez, zuri egindako omenaldi baten inguruan aritu ginen, eta lehendakari izate hori ez, postu hori utzi behar zenuela, eta orain, zer moduz, nola zabiltza? Bai, hola izan zen, eta, bueno, bai. Hala ere jarraitzen duzu, saltxan? Bueno, sekula ez dut aztuko. Idiazabal gazta eta Idiazabal inguruko guzia. Baina, bueno, joan den urtean egin nahi izan nuen agur olako solemne bat, Iruñako Nafarroako ebakuntza honen inguruan, eta ez zen posible izan du izurreteangatik, eta orduan aurten nahi dut egin agurra ofiziala. Bai. Eta, bueno, etorri zara pixkatez, aurtengo Idiazabal gaztak aurkeztera. Bai, hori da. Asteazkenean, goizeko 11etan, Napardi elkartean aurkeztuko da gazta hori, sari bat ere banatuko da, urtean kalitatean hobekien ibili direnei egiten zaio omen hori, eta hori egingo dugu, eta bueno, hor nahi dut esan, aurreko urtean egin ez nuen agur hori, nahi dutela egin, eta bueno, deneri eskatu gure hartaina, gure ardiak hor zain daudela, gure belazeetan laguntzeko eta aurrera eramateko. Orduan berezia izango da, ez? Bai, omenaldi hau eta agurra hau, ez? Bai, nire aurkezpena hori izango da. Joan urtean egin ez nuena, aurten nahi dut egin, lasaitasun gehiagorekin, zenatik joan urtean ez ginen posibile izan du uztaila arte, hori gehiagikoa da, eta bueno, aurten behintzat egin dugu aurre esago eta normalago. Eta ja, aurrerantz, beti bezala, aste santuan edo Pasko inguruko aste horietan egiten den. Eta, bueno, hemen ekarri diguzu aurtengo gazta hauetako bat, eta nolakoak atera dira? Bai, bueno, kalitatean oso ongi ari dire, zergatik negua ona izan da, gure ardiendako, ekoizpenean oso ongi dabiltza, ekoizpen handiakin eta gazta asko egiten, eta mendiak ere uste ginen pobre xamarrak egon guziela, lehor xamar joan dire, baino danak ari dire esaten oso ongi ematen ari direla, eta azkeneko euriakin mendiak oso onak jarri direla, eta bueno, aprobetxatu behar dute. Ni beti esaten diot, oraingo esnea bezain merkerik ez duzu egin behar, ardiak kanpoan belazean daudelarik, hori aprobetxatu behar da, eta bueno, orain. Nabaritzen da kalitate horrekoak. Bai, abuztua bitazte, eta kalitatea dudarik gabe kalean ardiak belazean eta mendian jaten dutenean, hori da kalitaterik onena eta merkeena, hori aprobetxatu behar da. Eta agian beste urte batzuekin konparatuz, badago desberdintasunen bat, ez dakit Zaporean edo? Ez, bueno, orain arte egindako dastaketatan kalitatea oso ongi mantentzen ari direla, eta bueno, betiko gure Zaporea ezaugarriak hor mantentzen direla
hor mantentzen dira ongi. Dudari gabe, gero eta hobeki egiten dituzte gauzak, gaztagileak, gero eta zehaztasun eta, exigentzi gehiagorekin ere lan egiten dute, eta, danok pozik, eta merkatua nola ez. Baita ere, Bai. Zeintzuk dira Idiazabal gaztaren berezitasunak? Zer desberdintzen du ez besteetatik? Zer desberdintzen duen, begira, gure gazta latxaren esne gordinaz egina da. Orduan, latxa hemen bakarra dago, latxa gurea hemengoa da eta hemendik kanpo ez dago inon. Ez dago munduan bi lurralde berdinak. Gure lurraldea, berezia da, onago, txarrago, baina berezia da. Orduan, ingurumenak, ardiak, belazeak, hoik ematen dioten kutsu hori, gure gaztak bakarrik eraman dezake. Eta gure gazta, hemendik kanpo ez daitekeen, baina ez legalki baizik eta berdina ez da inoiz izango, hemendik kanpo egiten dena. Esango dio, hau ezelako toki bat, ikusi dut ez da genuen, munduan azkeneko fund. Oso ezaguna, oso berdina, antzekoa izango da, baina berdina segur ez ez. Horrengatik, hori da gure bereiztasunak eta ezaugarri importanteenak. Latxa, esne gordina, gutxieneko 60 eguneko sendakizunarekin eta gero inguruan ondua, gure gazta ez daiteke ondu gure lurraldetik kanpo. Hemen behar du, ahalik eta 60 egunak bete arte ezin da mugitu bere tokitik. Orduan, inguruak ematen dio kutsu eta nortasun berezi bat. Hemendik kanpo hartu ez daitekena. Hori baloratu behar dugu. Eta nola ez, gure mendi eta mendialdeko herriskak biziko badire, hori egin behar dugu. Gure gaztaz gozatu eta gure gaztaren zabalkundea egin, dudari gabe, bai. Aipatu duzu, ekoizpena, ongi joan dela, beste momentu batzukin konparatuz handituz doa, geroz eta gehiago? Bai, bildurra zen, bizka bat lehor xamar ote zegoen da ingurumena, baina azkeneko hiriakin batez ere, ekoizpen ardiak oso ongi ekoizten ari dire, oso ongi dudari gabe gazta egiten, eta merkatua esatun duten ere ongi portatzen ari da, bere erantzuna ona izan da, eta danok pozik eta etorkizunera begira, hori dudari gabe. Eta pandemiak nolabait eragin dizu edo salmentak jaitsi ditu, alagian handitu ez dakit? Bildurra izan zuten aurreko denboraldian, bildurra izan zuten uste zutelako merkatua eroriko zela, baina merkatuak oso ongi, oso erantzun ona izan zuen, eta zenbaitek gazta batzuk gutxiago zituzten eta gero damutu. Gero horiek ez zeuden saltzeko eta azkeneko hilabeteetan gazta ez daukat gaztarik eta hori ezin da egin. Orduan beti ez mantendu behar dute produzioa? Bai. Eta gainera gazta hau 60 egunekin atera daiteke merkatura, baina ikeragarrizko deiera edo eskaera izaten du aurreko urteko gaztak. Zenbat eta denbora gehiago itxaron? Bai. Jende asko badire nahi dutena, nik egin berria, xamurra, SSA. Baina, beste jende askok izaten du, nik urrengo urtean, martxoan eta aurreko urteko gazta, hortik otsaila, martxoa, oraindik hotza dagoelarik, hori naparrardo gozo batekin hartzeko. Eskatzen dizuete agian denbora gehiagoz mantentzea, gordetzea?
Bai, bueno, dudarik gabe horrek kostu gehiago du, baina merkatuari ere ez zaio utzi behar, eta martxoan gazta eske etortzen den bezeroa, gero urrian ere etorriko da. Bai, orduan errepikatzen da ez? Hori, bai, hori pozik gaude jendearen erantzunarekin. Eta zenbat eta gehiago itxaron, zerra fuerteago, zaporea agian? Bai, dudarik gabe, beti ezetasuna galtzen du, eta horrek, eta zaporeak eta indartzen dira, bai, sutsuagoak edo markatuagoak dire, orduan, gazta hori dastatzeko, Dios bezala ez, neguan agian. Bai, udako beroak etorri baino lehen, hori oso ona da. Orain, gazta xamurra jan, eta gero berriz urritik aurrera, berriz gazta ongi sendatutako gaztak jan, bai. Eta, ez, aipatu duzu hemen nahiko ongi saltzen dela, ez? Jendeak baloratzen duela hemen Idiazabal izendapen hau. Eta kanpoan ere, nolakoa da? Bai, kanpoan ere, era ona izaten du. Neri tokatu zait Madrilen eta Barcelonan eta feria askotan egon, eta esatea Idiazabal gazta daukazulan, jendeak esan du, hau da gaztarik onena, ez dut sekula dastatu, baino entzun dut eta nahi dut dastatu. Bai, erantzun ona, eta inork ez du esaten, inori ez diot deitu ezer txarrik edo ezer negatiborik, denak, ze ona den, bai. Eta estatutik kanpo, baita, ala? Hor ja agian ez? Lehi handiagoa egongo da? Gure koizpena ez da handia, dudarik gabe egiten da, baina ez hainbeste. Gure merkatuik handiena Euskal Herria, Euskadi eta Nafarroa da, gero Madrid eta Katalunian harrera handia ona dauka, eta Madrilen ere bai, eta gero peninsulan zehar nola ez, baina importanteena gure, etxekoak. Hori da ere zuen helburua, zuen nahiago duzu hemengo jendeak. Bai, eta aurreko denboraldian, ia 9 milioi esne litro ekoiztu, eta mamitu, gatzagitu eta gaztatan bihurtu. Eta hortik atera dira, 1.300.000 eta 75.000 kilo gaztak. Ez dirudien gutxi horrela esan da? Bai, ongi saldu dire, eta aurten dudarik gabe espero da hori gainditzea. Bai. Eta salmentetan ere pozik daude jendeak, orduan Idiazabal gazta on bat nahi balin badugu izan, egin behar dugu enkargua egin gure gaztagilei. Ez dena maituko, aurreko urtean bezala. Hori ez, zergabe gelditu gabe. Bai, alde hortatik pozik, horren aurkezpena egingo da, hau da, gure gaztagileen eta Idiazabal jatorri izendamenaren egunik garrantzitsuena. Esan dut, urte guziko, negu guziko lanaren emaitza orain biltzen da. Esan dut, merkatura ateratzen delarik, orduan hasten da dirua sosa etxera sartzen da. Urrengorako ere prestatu behar da, eta alde hortatik simbolikoki ekitaldi eta esango nuke jai handi bat dela gure gaztaren eta gure gaztagileen eta ardilatxaren artzai guzien dako. Eta geroz eta hartzen gehiago animatzen dira ardilatxekin eta Idiazabal gaztarekin? Bai, adire eta jende gazteak ere bai. Jende gazteak sartzen direna, dudarik gabe dena jende gaztea dire, eta
berriak denak dio 35 urtez beherako jendeak. Eta nahiko, eta zenbait gaztagile eta zenbait hartzain ikusi da, hau, eskolatik ies egingo zuen da. Ez hemen hau hartzain bezala, bueno, pozik, bai. Orduan etorkizuna ziurtatuta dago ere. Bueno, momentu honetan egon da hogeita sei gaztagile die gure izendapenaren barruan edo... Bai, gure izendapenean. Bueno, munduan ez dago ekoizpen hori egiteko hainbeste gaztagile dagoen beste denominaziorik, ez. Mundu guztian doaze gaztagile enpresak handiagoak kantitate handiago egiten. Gurean berriz, gero eta gaztagile txikiak, baino gero eta gehiago. Bai. Orduan ongi ez? Bai. Bultzatzen duen ereduan nolabait? Bai. Eta gainera, enpresa handiak joaten dire poligono batzutara. Esate batean, gaztandegi handi bat non nengo dugu, Iruin herrian. Ez, gure gaztagileak daude herri, gure lurralde guztia estaltzen dutela, hori da importanteena, bizia eman herrizka eta mendialdeko baserri horiei, hori kontutan izan behar dugu, nahi baldin badugu gure lurraldea bizirik mantendu, hau da produktu eta jaki estrategiko bat, bai. Alor guztietan, ez, azken finean? Bai. Zergatik gure ardilatxa ez dugu sekula ikusiko orain esaten zaion makro hartalderik ardilatxan. Ardilatxan dena die hartalde bat, famili bat, gaztandegi bat. Eta horrekin lotuta baserri bat, mendialdeko herri bat. Hori da gure, esango duke, gauzarik onena daukaguna. Eta ezingo litzateke egin makrogranjak. Bai, berez egin, posiblea izan bada, baina ez litzateke izango kalitate bereko... Ez, dudarik gabe. Baina ardilatxarekin ez da hainen erraza hori egitea. Ez. Baina zerbaitengatik konkretuki? Ardilatxa beste modu batea zaindu behar da. Ez, ardilatxa ez da ardi industriala, beste zenbaita bere bezala. Eta eskerragola dela gainera. Orduan animaliak ere baditu bere berezitasunak. Bai. Begira, borda batean ardilatxa balin badituzu, eta naiz eta elurra ari, gure ardilatxa atea zabaldu eta kanpora joaten da. Beste zenbait erdi industrialak edo badire atzerriko ardiak, haiek bordan balin badaude atea zabaldu eta euria elurra badu, kanpora birren barrura egiten dute. Hor da bere iztasuna. Gure ardiak behar du kalea, berazea, iguzkia, haizea. Gogorragoak, ez? Bai, bertakoa dire, bertara eginak eta beren mundua hau da. Hemendik kanpo joango balira, ez dakit nola portatuko liraken, baina hemengoa da. Eta bere lurraldean bera da nagusi. Agian etorriko da norbait eta eramango ditu, beste norbaitera? Bueno, Txilen bada hartalde txiki bat. Esaten zuten Israeldarrak ere eraman zituztela ardi batzuk eta probak egiten eta ari zirela. Ez dakit non zertan gelditu da hori, bai. Baina ez da izango hemengo gazta bezala. Ez, dudarik gabe, ez. Ez da bakarrik ardilatxa izan behar du. Lurraldea, bertakoa, hori, bai. Baserri bakoitzak badu bere ingurumena eta bere iztasunak, hori da interesgarriena, bai. Bueno,
Ze, probatuko dugu? Bueno, bai, hoize, gazta probatu gabe, bestela, ze esango du jendeak, gazta ekarrita ez zabaldu, bai, bueno, eta ohar batzuk bai, sekula ez puskatu gazta erditik. Zerbaitengatik? Zergatik? Bueno, hau gazta iruki behar dugu frigoan babestuta filma edo zerbaitekin. Bueno, orduan gaztari horrela atera zati bat, kuina esaten zaiona, eta gero atera horrela, baina frigoan puska bat bakarrik. Hau beti frigon, eta hau kanpoan utzi bere temperatura hartzen, 16-18 gradu hori da temperaturaik onena. Eta ja, hori ikusten dugularik, ja hau pixkat dirdirazu jartzen dela mami hori, orduan kanpoko azala kendu, eta horrela zatitxoak egin, bai, baina hau azkeneko zati hauek, azkeneko zatiak jendea mailan eserita doelarik egin, ez egin aurretik. Hau, zatitxo hau diozu, ez? Hau, azkenekoa, azkeneko hau beti egin. Eta kasualitatez, balin baditugu jendeak etxean, baina ezin dugu gero azkeneko momentuan prestatu, orduan, horre zatitxoak egin, horrela bildu denak ongi, liburu bat baliz bezala, babestu eta gero jendea mailan dagoelarik orduen atera. Zergatik bestela galtzen du bere zaborea, zehatu egiten da, lehortu, oso erraz lehortu eta galtzen du bere nortasun berezi hori. Eta hori da, eta zergatik zortziren egin behar du gazta. Zergatik, hau, atera ingoa egin du horrelako puska, laurden batekin, egin behar dugu puskatu. Hauan sartzeko, hauin beharko egin duke puskatu. Eta hori zortziren egin ezkero, orduen daukagula, eta beste eskuan dauko ogia, ardoa, txakolina, edo beste edo zer gauz. Eta orduen horrela dastatu. Ja, usaina den da bizi, usain gozoa dauka, garbia, esne eta gatzagearen usain gozoa. Eta zaporea? Espektakulara. Bueno. Agoan desegin, gatzatan ere oso ekilibratua dago, eta lehendabiziko zatia irentzi eta jarraitu zaporea. Bai, zer goraintzi ematen digun iritsi ondorean. Iazten bat denboraz mantentzen dan. Banaiko. Agoan gozoa bali bazen, estarrian ere, estarriko goraintzi hoi oso garbia eta oso ona da. Bai, dudarik gabe. Eta gainera, daukan garbitasuna eta daukan ikutu hau, gazta honek iraungo luke denbora askoz ontzen eta bai. Zartzaro ona izango luke honek. Gazta honek.
Eta udarako aproposa da? Udan jateko? Dudarik gabe. Beti, Bai. ez? Idia zabal gazta beti sartzen da ongi. Bai. Gero, egin behar duzu Nola moztu eta nola mantendu, Bai. Hori da garrantzitsua. ongi mantendu, ongi, eta gero, zerekin kombinatzen duzun. Ah, bale. Claro. Zerekin kombinatuko zenuke? Edo zer frutakin, edo zer mermelada eta edo zer gauzekin, bai. Gazta bera astringentea da, dudarik gabe, eta bueno, beste jaki harin batzukin, edozein berdura, edozein frutarekin, edozein ongi. Orduan ez da bakarrik jan behar. Bueno, bai, bakarrik jan daiteke ez, baina ere... Bai, baina, beste zerbait egin kombinatu behar dugu, ongi pixka batekin, da edozein ardo txuri, txakolina, sagarardoa, edozein ongi. Bai. Hemen falta zaigu, orain? Bai, hori. Hori beste egun baterako. Bai, urrengoan. Bai, bueno, jendea animatu, gaztak badituztela non erosi, zer dastatu, nola dastatu, eta gero, beste gauz bat, hemen hau gazta ikusten dugun bezala, kanpote txuria da, marfil kolorea, baina baita ere, bada, gure gazta oso zera handia du gaina, arrera handia kehetuak. Ah, bale. Garai batean, txabolean, kehetzen zen, bueno, han bizizelako hartzaina, eta sua egin behar zuelako, orain kehetzen due, apropos, jendeak eskatzen diolako. Eta, bueno, hemen, bezero asko, eta jende asko maite du, baina hemendik kanpo ez duzu idearik egiten zer arrakasta daukan gazta kehetuak. Bai, Haundia, bai, eta bueno. Probatzeko guk ere. Badugu beste modu bat, bai. Bale. Eta, bai, nik kehetua bai neguan dastatuko nuke nahiago, bai. Orduan, bai, hoia ardo beltz eder batekin. Fiatuko gara zure iritziaz, azkenean. Zuk baino gehiago, uste dut hemen ez dakela inork, beraz. Bai, bueno, bi gazta motakin, gozatu. Eta hori bai, ni urte askoz, ibili naiz komerzial lanetan, eta hemendik kanpo eraman duten altxorrik edo gauzarik oparirik onena gazta izan da. Hemen gusto hartzen badiogu gazta bati, hemendik kanpo Idiazabal gazta bat eramatea, ez duzu hobeagoko saririk edo oparirik eramango, Hoi bai, eta nik konpratu dut. Esperientziak. Bai, esperientziak. Asko bilin naitzelako mundua barna. Bai. Ederki, bueno. Bardun, hemen utziko dugu eta jarrituko dugu? Bai. Ja, bueno. Jendeak gu gozatzen ari gara bezala, jendeak ere ikasi zara hau gozatzen. Ba, mila esker, Jose Mari, etortzagatik, beste bat. Zuiri. Eta egonen gara beste batean? Bai, nahi zuelarik, horrengo da, eta urrengoan beste persona batzukin ere egoten garan. Bai. Dena hau gainditza, gazta hau gainditza zaila izango da, Bai. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Berriobeitin, gaurtik aurrera udako ordutegia hasiko da Artikako liburutegi publikoan, goizeko 8:30 ordu 2:30. Eta bestalde, larunbat honetan irtera eginen dute Lotzako aintzirara, hegaztien eraztunketa zientifiko tailerra egiteko.
lotzako aintzirak hegazti espezie askoren ugalketarako duen garrantzia ezagutu nahi duten pertsonei dago zuzenduta, eta jarduera hau musutruk denarren lehenagotik izena eman beharko da. Burlatarekin jarraituko dugu. Burlatan eta Atarrabian uda ahaztezin bat bizi kanpaina abian da. Ekainaren 10-tik 19 bitartean egindako erosketengatik, elkarteko kide diren establezimenduetan gastatzeko 20 euroko 60 txartel izendunen zozketan parte hartzeko aukera dago. Bestalde, negozio bat ireki nahi baina nola egin ez dakitenentzat, enpresak sortzeko eta merkataritzaren lehiakortasuna lantzeko tailerra prestatu dute ekainaren 22rako asteartea ordubietatik 4etara eta izen ematea online egin beharko da. Gaia aldatuz, Saharaui Lives Matter dokumentala proiektatzea eta solasaldia izanen dira ostegunean arratsaldeko 7etan kulturetxean. Horretaz gain, prestakuntza digitaleko formakuntzak ere izanen dira, bereziki helduei zuzenduak, abuztuaren amaieran goizeko ordutegian. Izen ematea doakoa da eta aniztasun departamentuaren bidez egin beharko dira. Gainera, asteburu honetan, ekainaren 18-tik 20ra, Burlatako musika pintxoa ekimenaren lehen edizioa egingo da herriko taberna eta ostalaritza establezimenduetan, eta parte hartzen duten tabernen zerrenda online kontsulta daiteke. Eta Burlatarekin bukatzeko, larunbatean Riskibet taldearen kontzertua izanen da kulturetxean arratsaldeko 6:30etan, eta sarrera doakoa den arren, lehenagotik gonbidapena hartu beharko da. Eta Iruñean, Udalaren gazte aisialdiko programak duela orain 5 urte abiatuak 2020an baino 150 toki gehiago eskainiko du saio honetan 19 jardueraz osaturiko askotariko eskaintza batean. Iaz 2020an ordea 9 jarduera eskaini ziren. Gazteriaren mahaian gazteek egindako ekarpenek eta Navarra Suma eta Iruñeko udaleko sozialistek udal taldeen aurrekontu hitzarmenak egin dute hori posible. Fernando Sesma Hezkuntza, herritarren partaidetza eta Gazteriako zinegotzi ordezkariak eta Fernando Aranguren Gazteriako zinegotzi bereziak aurkeztu dituzte udal programa honen berritasunak. Non, jada, finkatuta dauden edukiak, hala nola zinema, piraguismoa, urpekaritza edo ihes jokoak mantentzen baitira, baina kirol jarduerak areagotzen ditu, kultura jarduerak 5 aldiz biderkatzen ditu, 7 txango gehitzen ditu, eduki ezberdinetakoak eta ekainetik irailera egitekoak, eta 11 plan proposamena finkatzen du, hilabete eta erdiz egunero Gaztediaren etxean egin beharreko jarduerez. Gaur, ekainak 15, arratsaldean zabalduko da epea, Iruñeko udalak udarako eta 14 eta 30 urte bitarteko gaztei zuzenduta aurten eskaintzen dituen 2591 tokitarako izena emateko. Erroldaturik daudenentzako epea ekainaren 21ean amaituko da, eta biharramunetik aitzina zabalduko da gainerako gazteentzakoa. Izen ematea aurrez aurre egin beharko da Gaztediaren etxean, eta egiteko nana aurkeztu behar da. Adingabeek baimen idatzia eduki beharko dute parte hartu ahal izateko. Horren eredua Gaztediaren etxean bertan har daiteke. Programazioan badira dohaineko jarduera batzuk eta ordainpekoak, honako prezio hauekin. Zinema euro batean, jarduera abonamenduak 5 euroan eta joan etorria eskatzen duten txangoak 15 euroan. Eta gaia aldatuz, Iruñeko udalak Arantzadi eta Sanduzelaiko udal igerilekuak erabilera baldintzak arautu ditu, eta ohiko neurriez gain, COVID-19aren ondorioz ezarritako osasun segurtasuneko neurriak biltzen ditu honako hauei dagokienez. Erabiltzaileen trazabilitatea, gehieneko edukierak, ibilbide eta sarbide desberdinduak, maskaren erabilera, eskuak desinfektatzea eta bar. Iaz bezala, udalak 2 instalazioetako segurtasun eta higiene neurriak areagotu ditu, eta jarritako seinaleak eta joan etorrietarako ezarritako ibilbideak errespetatu beharko dira nahita ez. Garbiketa eta informazio zein zaintza zerbitzuak indartu dituzte eta instalazioak prebentzio arauek eskatzen duten beharrezko desinfekzio materiala zornituko dira. Momentuz, Arantzadik 2000 lagunendako edukiera izanen du, eta Sanduzelaik 1206-rendako. Horrela, instalazioen kanpoaldean pertsona bakoitzeko 4 metro karratu bermatuz. Ehuneko hori aldatu zion daiteke arau erregulatzaileen bilakaeraren arabera. Udalak eta instalazioak kudeatzen dituzten enpresek erabiltzaileei ezarritako ordutegi men egiteko eskatzen diete, eta oinarrizko urruntze, higiene eta segurtasun neurriak betetzeko. Edozein kasutan, pertsonen arteko 1,5 metroko distantzia errespetatu beharko da.
Igerilekuetan megafoniaren bidez ezarritako arauak entzungo dira aldizka eta instalazioetako langileen jarraibideak bete beharko dira. Beno, gaurkoz hau izan da guztia. Orain, saioarekin amaitzeko artearen ibilbidearen irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Thank you.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.